Hain ederra izan da neska, Werner Hebel begira geratu da. Nola ez galdetu nora doan, egin gabeko galdera, erantzun gabe desagertu da. Itzaz neska balitz bezala, urrundu eta ustendu da neska eskurdian. Oin hotzik entzun arazi, ez ezelako arrastorik utzi gabe. Werner Hebelek, ari misteriozu bat, sentitu du bapatean, bihotza lotzen. Lorelei lekutu ahala, bularrean zerbait estutu zaio. Arribitzien antzekoak dituzu begiak, dio Werner Hebelek apeka. Ez hotzak ez da gogorrak ere, baizik lastanak bezalakoak begira dentzat. Ahokada zuriz mintzo da, hotzagatik. Werner Hebel. Zure adatz beltzaraneko gau edeetan etzanen naiz. Hala segitzen du ergelki. Maiatzeko gerezien gizakoak zure Espainiak, baina ez dira ustailerako ustelduko. Zilegi bekit une honetan, kontatzaile giza, gogoeta bat eranztea. Maitemintzea degradazio mota bat dela ohartarazteko. Maitemindua zorionaren eta larriminaren infinitoan ondatzen denez, egorea horretan gauzarik gorenak bezala baldarrenak ere izkiria daitezke. Baina segi dezadan aria. Etxera itzultzeko ordua iristen zaionean, Werner Hebel esamezetan ari da oraindik. Honezkero ilundago, lanparadietako bonbila hitzek ornitu egiten dituzte karrikak argitu baino gehiago. Itzulbidea ezaguna eta ohiturazkoa da. Badoa gurea. Ustekabeko neskatila arekin enkontrua. Gelako soko igatua. Ipuin amaigabea gogoan dituela.